Duela urte asko, Oñatin, Euskal Herriko herri txiki batean, Iñaki bizi zen. Eskualdea eraldatzeko gai zen ideia bat zuen gazte ameslari. Elkarrekin tailer oso txiki bat sortu zuten, ilusioz betea, non haien eskualdeko enpresei laguntzeko piezak egiten zituzten. Lana areagotu egin zen eta gehiago egitea pentsatu zuten. Horrela, elikagaiak eta beste produktu asko babesteko gai ziren ontziratzeko makinak sortzen hasi ziren. Egunero ideiak partekatzeko, irtenbide berriak irudikatzeko eta pertsona gehiagori laguntzearekin amets egiteko biltzen ziren. Horrela, Olma Packaging jaio zen, eta bertako makinak munduko txoko guztietara zabaldu ziren. Gaur, Iñakiren ametsak bizirik dirau, eta elkarrekin lan egin eta amets handiak izanik, dena posible dela gogorarazten digu.